Euskal Telebista ikusi dezakegu, ETV baten bigarren denboraldia SOS kantak arriskuan, saioaren bigarren denboraldia hasiko delako eta 3 aurkezle dira gaur hemen bi ditugu, biba Clara Mendizabal eta biba Lide Hernando. Kaixo! Eta negizioz musika duten? Nik paso egin du, Ja, lasai, gizon elegantea da. Ongi etorri, bikote. Eskerrik asko. Lide, hau nola izaten da SOS kantak arriskuan? Zuek SOS bat jasotzen duzue, joaten zarete laguntzera, zer gertatzen da? Nola izaten da? Ba, gu normalean albistea jasotzen dugu Klararen gandik. Klarak ez dakigu nondi jasotzen duen, baina Klarak guri egin sakon bat, atzetikan, eta orduan ikusten dut non dauden abestiak ez diren sekula grabatu, eta orduan bertara goaz abesti hori berreskuratzea eta herriarekin kantua kantatzea. Erreskatera, ez da? Hori da. Hori da, beha da hemen estudiosua. Gugea... Zeuk pandereta eta gitarrak etzailtatea da. Hori da, ukerria alaizu. Bueno, abesti batzuk arriskuan egon daitezke, baina Lide, euskal musika tradizionala, euskal abestien osasuna nola dago? Ba, nik uste oso ondo dagoela, ez da, egon da eta dago, nik uste. Artista pilo bat daude eta musika asko sortzen ari da, eta aparte, hori herri goazenen ere ikusten dugu, bertan ere badagoela bizirik musika. Eta aipatu dugu, bigarren denboraldia da, gaur ETV baten gauko 10:00 SOS kantak arriskuan. Nobedaderik bigarren denboraldi honetan, Clara? Herrietan ongietorria egiten dugu beti musika talderen batek, orduan, bai. Hori berria da, ez da? Hori berria da, bai, hori egin genuen lehenengo aldiz Gabonetako berezietan, eta asko gustatu zen, eta horren erabaki genuen mantentzea. Zai daude, zuen zai daude. Hori da, guri egiten dute ongietorria talde batek, kantatzen digute, eta hori oso polita da. Eta horrelare programa bakoitzak zuzeneko musika gehiago dauka, hasieran eta bukaeran, eta... Ze ongi. Bai, eta beste berrikuntzarik edo badauka saioak horretaz gain, edo... No, hori... Zakit, bueno, azkenean herri bakoitzak berrikuntza ekartzen du, ez? Herri bakoitza dalakalako bere idiosinkrasia eta bere... Herriak ere aipatu beharko dituzu, eh? Bai. Boinik ez dituzu esan da? Super sorpresa dalako. Bueno, 7 herri izango dira honakoan. Bidarrain hasiko gera, eta, bueno, gero, ordenaztak... Ordenazteazk ezakegu, baina Arrasate, Zarautz, Lemoa, Mungia... Azpeiti... Urruña. Zazpiak esan ditugula. Hori da. Oso ongi zazpiak, hortxe dena batera. Beraz, gaur Bidarrairekin hasiko gara. Hori da, gaina festa dia. Bai, egia da. Herriko inork ez du ikusiko ordua. Egia da. Bueno, edo pantalla handi bat jarriko dute plazan. Hoi, baliteke. Beraiek izan dute, beraiek berreskuratu dute abestia, inguruko guztiok ikusiko dugu. Bai, zugarrizko ongietorri egin zuen herri hori. Sekula jaso ez eguna. Herriko etxeak berak ekarri zuen aperitifa jarri zuen hor frontoia. Hori da, bai, ardoakin, jambon de bayon, bakizu. Eta, bueno, sagardo ardoa, eta, bueno, claro. Bai, eta kantatzen haitu ginean, emanaldia baino lehen, bai, superpolita izan zen. Zeko oroitzapen hona daukaz. Bai. Eta nolako abestia berreskuratu duzu Bidarrain? Bueno, eske historia ezin dugu guztiz esan, nahiago dugu jendeak ikustea, baina badago... Hilketa bat dago. Hori da, hilketa badago... Misteriotxua azten da... Bidarraiko hilketa bat? Apez beltzaren. Ara, aspaldikoa mende batzuk pasata egongo dira noski? Pare bat mende atzera esango nuke, baina memoriak ez daite... Iazko izatea. Ez, duela desentekoa, hor balada bat, nahiko motela, baina, bueno... Gaina, badakizu iparraldean oso ondo kantatzen dutela, orduan beti egiten da dena itxuro oso bezala. Bai, ez da. Ikusiko dugu zatitxo bat? Aurrera pentso bat gaurkoa, ez da? Bai, hemen txe. SOS kantak arriskuan Bidarrain. Jundare joare goizian, Bidarraiko zubian, pistolet bat kargatu nian, eneko lera gaitzian. Pistolet bat kargatu nian, eneko lera gaitzian. Bi aldiz abukara. Berriro? Baita ere deskargatu, egun gizonen artian. Iepa, bueno, pistak eman ditu. Kargatu pistoletak. Pistoleta, kargatu, deskargatu. Hor dago, hilketa, ez da? Eta besti honen aztarrena, nondik zuri iritsiko zitzaizun, Clara noski? Nondik iritsi zitzaizun, edo?
Ezin da esan hori ere? Hori ez ezin. Zenbat txosten da, zenbat dosier ikerketa. Zer da, zuek joan zineten bidarraira, eta ongi etorri horretan, abestia aurkitu zenuten, no? Bestia jaso dugu lehenago. Dago investigazio bat atzetikan, baina... Normalean, herritarrek beraiek, interesa dutenek programan parte hartzeko, deitzen dute, aizu, guk historia bat daukagu aspaldikoa, ez dago grabatua inon, eta orduan, Bai, azkenan programa geroz ezagunagoa da, eta herri askok ere bai bereien aportazio txikiak egiten ditu. Bai. Klara, eta abestia herritar guztiek ezagutzen zuten, edo ez? Ez zuten ezagutzen. Ez zuten ezagutzen. Ez, abestia hau galduta zegoen. Ez zuten ezagutzen. Bai, baina bakarren batek bazekien abesti hori existiten zela, eta horregatik da ideia ona, ez da? Bai, historia bai ezagutu zuten, baina kanta ez zuten ezagutzen. Eta abestia galduta zegoen, norbaitek pentsatuko zuen zu kotxe horiarekin agertu zinenean, hemen norbait galduta dabil, ez da? Zubidarra iraula iritsi zinenean. Bueno, ez. Egia esan hori, olako, bidarraik badu, ez? Alo bakarti eta misteriotxu bat ez hor mendien inguruan da iritsi ginenean izan zen, ostras, pixkat desubikatuta gaudegu hemen gure kotxe horiakin. Bueno, baina badoa jende asko, mendizale asko dihoaz mendira. Baina askok esaten ziguten, esaten genienean, ze polita lekua, da ez zabaldu gehiagitan. Telebistan. Pandemia ondoren mendizale asko joaten ziren, eta lehenago herria super lasaia zen, eta pandemia eta gero bihurtu zen pixka bat zoramena. Jarrai dezala horrela, Zundadia jendea, baina gutxinaka. Hortxe, bidarrain iparlaren magal horretan jasotako kantu hori jaso duzue, eta gero zuek lide bertsioak egiten dituzue, ezta? Nolako bertsioak izango dira aurten, edo? Aurrekoaren hildotik jarraituko dugu, Ikerrek eta biok molatuko ditugu abestiak, eta pixkat roketik jotzen dugu normalean, naiz eta nik uste aurten badaudela pare bat, pixkat, sinteekin eta egindakoak popago direnak edo, baina normalean pop-rock tankerako bertsioak egiten ditugu. Zuen ahotsak oso ezberdinak izan da, nola moldatzen zarete hirurok batera antzinako abesti bat kantatzen? Nola ikusten duzu hiruon arteko talde hori, bertsio hori? Bertsio hori azkenean gehien bat nik abesten dut, eta Ikerrek kororen bat edo egiten dit normalean, baina normalean nik abesten dut. Ez dugu plazera izan hirurok batera. Bai, hori egia da. Entxeioan bai? Bai, gauza da, antzinako bertsioa bai egiten dugula, baina ez gu bakarrikan baita herriak ere, orduan... Karo, hor bai abesten dugula hirurok, eta egia da, Clara sopranoa da, eta asko zerea hotxe agudo dakanik baino, eta por supuesto Ikerrek baino. Ez nik normalean egiten ditut beste hotx batzuko itikan. Normalean abestiaren tonua edo normalan Ikerrek hartzen du, eta askotan gertatu zaigu Iker, juegi. Juegi, ez dela iristen. Aizu, eta zazpi herri esan dituzue, eta spoiler egin gabe izango duzue bakoitzak kutxunen bat, edo arrasto handiago utzi dizuena, edo sorpresaren bat, edo... Bidarraik izugarrizko, egia esan, ematen du bakarrik bidarraik. Ongi etorretik hasita gainera, ez da? Baina, egia da, izugarrizko harrera nintzegula herriak eta oso kutxunak sentu ginala bertan. Eta bihotzean dara mago bidarrai, ez da? Bai, baina badaude baitare beste berezi batzuk, ez da gini. Zarauzko programa diez asko gustatzen zait, nola gelditu den, denetik kontatzen da. Bueno, getariarrak ez dukete berdina esango. Baina ez dut espolierrik egin nahi, baina... Baina bai, oso, ez dakit, heterogeneoa programa hori, Arrasatekoa ere bai, kurioso, eta... Bai, Arrasateko badauka horre historia bat atzetikan, Arrasateko erreketaren historia. Eta kasu horretan esango nuke Arrasatekoa dela aurkitu dugun abestirik zaharrena. Bai, zaharrena da. 16. mendekoa? Bai, 16. Orain arte, bi denboraldietan. Bai. 16. mendekoa, eta oker banago, barkatu, baina esango nuke 16. mendekoa. Ikusiko dugu, iristen denean ikusiko dugu. Lidezu, orain dela gutxi izan zinen hemen, orain dela denbora bat eramaten abestia aurkezten. Kasu honetan, bidarraiko abestia, ze bertsiotara eraman duzu, ze estilotara? Rockera. Bai? Zatitxo bat ikusiko dugu? Bai, horrela. Begira, hemen txe, bertsioa. Bidarraiko zubian, pistolet bat kargatu nian, ene kolera gaitzian. Pistolet bat kargatu nian, ene kolera gaitzian. Baita ere deskargatu, gizonen
Oso polita gelditzen da, Indarra hartzen du, ez da? Badaude- Sekulako indarra. Bueno, bai. Baina hau antzekoa da, osea, bertxio zarren oso antzekoa da. Hori da, bertsioa. badaude abesti batzuk, ja, entzuten dezunean, ja, zuzenan entzuten dezuna bertsioa, ez? Baduka potentzial rockero bat, eta honek bazuen. Beste batzuk gehiago moldatu behar izan. Bai, beste batzuk asko aldatu dago melodia edo bilatu duzu beste gauzaren. Eta horrek ere badauka bere alde polita, ba, sormen aldetik, ba, Ikerrek, dakalako kriston. Bai. Eta burua. Eta burua. Eta bertsio hauek, herritarren aldetik zenolako harrera? Igual esaten dute, jo, original onoboia da, edo jo, bertsio hau jarriko dugu herriko festetan beti, edo ez dakit zer esan Ba, klaro, eske programa grabatzean herritarrek ez dute ikusten Hori da. bertsioa. Beraiek ez dakit Gaur ikusiko dute edo ez? Edo, Ez dakit Herriko dira zer ikusten behar. proposamen bat, hemen herriko plazan jarri dezakezue programa. Baina aurreko denboralditik behintzat, gero aurkitu izan ditugunetan herrietako pertsonaren bat edo, ba, esan izan digut. Ba, asko gustatu zaiela. Ze ondo. txiba, eta hori. Bai, hor, adin kontu ere izango da. Normalen aldaketak kosta egiten zaigu aldaketak eginestea, baina, bueno, oso ondo. Ari gara modernizatzen. Bai, noski. Ari gara modernizatzen. Pixkanaka ari gara. Ari gara. Bueno, pozik zaudete bigarren demoraldiarekin? Bai, Gustora? oso. Bai? Bai, eguraldi niko kaskarrik. bai. Hotza pasa dugu, euria, baina, bueno, bakigun Azpeitin biziran batik bat. Euskal Herrian, eta... Bai. Azpeitin, baina azpeitik bitu garen txogatu, azpeiti ere oso polita izan zen. Beraz, arrasate polita, Tarteko. azpeiti polita, Zautza bigarre polita, polita. zarautzera dena politak. Dena polita dian, dena Denak, polita bai. dian. Dena, geltoki guztia dira politak. Bueno, Bai? Geltoki guzti badauka zerbait, ez? Bai. Osa, badaude herri batzuk polita badiana beste batzu baino, hori badakigu, baina ez dana polita badauka, ba, jende igual Ja. ez... Polita ez dena doka xarma. Hori, xarma dauka. Simpatikoa, dira. Hain nintzen Bai. pentsatzen, tradizio berritzea dela programaren ardatza, berreskuratzea eta berritzea, eta programan bertan sortzen duzunez aparte, zuen aparteko sorkuntzatarako ere, igual eramango zaituztetela, igual zu ez, sopranoa zarelako, horreritzi ez datik gari naiz, baina bestela nekez joango zineteketen lekutara, ala? Ba, baliteke, oraindik ez dut, bueno, diozu musikalki Bai, bertan bestela egindako utziko zeozer, dizuela zu, hartzeko. Ba, bai, emate izkizu ideiak, batik bat, ezagik, letra, historia eta ambientea edo ekartzeko, ez, abesti berrietara edo. Baina oraingoz ez dut ezer egin, horrekin Orain. inspiratu.